Gure bake mentala bilatzen laguntzeko Naomi Mendizabal gonbidatu dugu gurera, eta, bueno, ez dakit zein jarraibide emango diguzun agian, pixkat erritmoa jeistea izango den, edo eskatuko diguzun, ez dakit. Nio sola zenao, nirekin ez hartu, Jaioni azalduena, niri utzi baken, Ez, egia esan nahiko lasai zaudete sukalde bat izateko, Ni sukaldetan sartu nahi zen momentuetan beti dana da, oso azkar eta dana momenturako, eta hemen egia esan ambiente oso lasaia dago. Zen, oso sukalde zena da hau. Ongi da, aurreza aipatu dugun bezala, pilates, yoga, fitness irakaslea, eta besteak beste honako meditazio gidak burutzen dituzunak, kasuntan euskeraz beharrezkoa zena, hori bai da bere berezitasuna, ez? Batzutan adibidez, barnerako honako ibilbide edo urratxoiek itekoan, YouTubeen edo, erderaz edo aurkituko ditugu, baina euskeraz zer, Naomi Mendizabalek hori eskura jarri digu. Nun eta nola? Hau dana sortu zen, nik uste nire zaizegola. Nik ala pentsatu nahi dut. Klasetan ematen ditu nola bukaeran meditazio ariketak eta horrela, baina askotan interneten topatzen dituen testuak. Eta gainera danak gaztelanieraz. Eta hauetako batien esan nun, saiatuko naiz testu bat ni osatzen. Eta testu osatu nun, eta asko gustatu zitzaidan, eta alako batean agertu zen nire bizitzan Oier Arantzabal, eta esan zian, Naomi, dakat zuretzako proposamen bat, ezin dezuna atzian utzi. Eta alaxe beste testu bat prestatu genuen, grabatu genuen, bere estudioan, eta EITB-ri eskaini genion, eta itxura denez pila bat gustatu zitzaien, eta alaxe nago hemen. Beharrezkoa. Podcast famatu betan, ez? Hori da. Urratxa kasu honetan, ez? Urratxa podcasta, eta, jende askoren erlaxazio bide lagun bihurtu zaola, esan litzeke? Nik ustez baietz. Ze feedback oso ona izan dut, jende askok erantzun dit, mezuen bitartez eta deien bitartez da hola. Eta nik uste dut eman diogula, ez da? Momentu bat, guretzako hartzeko momentu bat, gure buruari. Beharrezkoa zen, euskera zeitea, tarte bat hartzea, eta olako gaur egun gauden egoera honetan, igual inoiz baino gehiago. Horrezaten da, ez? 10 minutu segunean nahikoa izango dara, baina hartzen ditu 10 minutu horiek? 10 minutu igual asko esatia da, Baina nire ustez hartu berko genituzke. Hartzen ditugun, nik ustez gaur egun ezetz. Baina askotan aitzakia izaten da, ezin du lan asko ezakit, ez? Igual autosabotaje bat izaten da zuri denbora hori ez emateko? Eta nik ustez gaina gaur egun, nola denbora guztian mugikorrekin eskuan gabiltzan eta pantailekin eta dena da nola oso bizkorra eta oso beralakoa, kontzentrazio puntu hori edo lasaitasun puntu hori pixkat galdu dugu, horregatik esaten dizun 10 minutu igual gehiegi dela, 3 minutu ja hartzeakin nik uste ezberdintasunak nabarituko genituzkela gure egunerokotasunean. Hemen gonbidatzeko garaian eta ez mindfulness agertzen zen hitz hori eta denok ulertzeko zer da hori, nola itzuli dezakegu, denok ulertze aldera eta zertan datza. Mindfulnessa, gaina, aurreko astean hasi nintzen kurtso bat egiten, zuzenean mindfulnessa hitz egiten duna. Ze nire pixka bat banegon zalantza hortan, ez da? Erabili izan dugu mindfulness hitza zabaltzeko, podcasta, sare sozialetan eta bar, baina beti zalantza hori nekan. Hau, marketinga da, edo benetan erramienta bat da erabili dezakeguna gure egunerokotasunean lasaitzeko. Eta hori, ikastaronen bitartez, hainaiz konturatzen, baietz, erramienta erabilgarri bat izan daitekela, ze laguntzen digu alde batetik pentsamentuak murriztea, ze bagabiltza 1000 pentsamentutan egunero, eta horiek pixka bat jeistea, eta gero batez ere konturatzea ze emozio eta ze bizipen ditugun egunian zehar. Askotan igual esaten dugu, eske gaur pixkat rara sentitzen naiz. Eta ez diogu jartzen horri izenik edo ez diogu ematen tarte bat sentitzeko benetan zergaitikan sentitzen zean raro. Orduan, hori mindfulnessak laguntzen diguna da, hori alde batetikan pentsamentuen zurrunbilo hortatikan pixka bat jeistea, eta bestalde, sentitzen ditugun emozio eta horiek, pixka bat organizatzea, kudeatzea eta onartzea. Eta kasu hontan podcastak egituratzekoan edo lantzekoan ze gai lantzen dituzu, edo zein eduki lantzen dituzu? Hasieran gai zerrenda bat egin genuen, Ulu Mediako lankideekin batera, eta gai horien artean zeuden beldurran ingurukoa, doluan ingurukoa, amatasunan ingurukoa, lo gabezian ingurukoa, nik uste oso entzuna izan zala hori,
ez dakit bai, gaur egun pixka bat gizartean izan ditzazkegun gai hola nagusien ingurukoa. Edo aztoratzen gaituztenak. Bai. Gutxi gora bera. Segundu Bai, bat, bota. bestela estigu errezeta hor, bestaldean galdezkari errezeta nola da. Bai, Porruari irugiarra gehitu diogu. Hau, utzi dugu labean, eta ja, dagoeneko gure oinarria badaukagu. Eta oin ingo duguna da, bakizue, kitxi batean arrautza bat erabiltzen da, kasu honetan lehen erabili dut linu hasiak urarekin, eta oin ingo duguna txitxirio irina, gehi likido bat. Oin kasu honetan dela edari vegetal bat baita. Ez negain vegetala. Hor daukat, gero edari vegetala, bada sojana, gehiago behar izan izkio. Naztuko dut hau, gero irugiarra eta porrua bertara gehituko izkiogu, eta bukatzeko gazta berrinduko dio. Hau, moldera, eta 200 gradutara, 25 bat minutuan, inda izango du. Eta hemen saltza bitartean, kipula erregosita geneukan, perretxikoa bertara bota ditut, hauek erregositakoan, barazki salda badaukat hemen, gehituko diot, utziko birabita, birrindu, eta ez dauka misteriko. Bai da, lehen jaiona izan, konbidatzen baitu norbait etxera, lehenago prestatuta izan alduzun zerbait, eta gero ez dizula suposatzen momentuan horri bildibilarra egiten da. Bai, eta gaina osagai ezberdin asko aldizkiozu erentxi. Zurea ize botatzen duzu zure klasikoai, barrun? Ba, iasan garaian garaikoa, garaian tokatzen dana, baina beti oinarri bezala porruak, baratxurila, kipula eta hori, piper beltza, seguru. Piper beltza nahi eta nahi ez. eta baratxuria nola ez? Eta baratxuria. Bueno. Ze pastan da, baratxurien? No, eski, ez. Bai. Zaizan, kantratzen. Ez. Hartu eta... Errepikatzen dizun horietakoa zea. Zer, baratxuri? Baratxuriak. Ez bereziki, baina bueno. Ez daki, kiloka botatzear ez da izaten, ez? Ez gabe, baina bueno. Bai, jakin inbar da jolasten baratxuriakin. Neurrien botatzea. Bueno, galdera txiki bat. Zure kasu hontan urratsa podcast hauetako saioak eguneko edozein momentutan iteko modukoak die, badao ordutegi zehatzi gomendagarriagoa dena. Konturatu nahi zena da, orain arte urratsan inguran hitz egiten nuenean esaten nuela, edozein momentutan zala entzuteko aukerarik onena, ezta? Baina nik usten dut, bi aldiz pentsatuta, hoberena izan daitekela egun hasieran edo gau bukaeran. Igual eguerdi tartean, etxean lasai balima zaudere, siesta garaian edo izan daiteke. Baina kotxean zoazela... Eta egun hasieran bai, Nik hau gehiago, eguna bukatu da, ero ez, da, lasai juteko era, ero ez dakitero, lasaitzeko ero. Baina atzaizu gertatzen batzutan, jaikitzen zazten momentutik jaburua 1000 errevoluziotan jartzen zaizuela. Bilera badaukadala, umeak eraman berditu dela eskolara, motxila bai, ez? Baita. Hori, zaldi hori danak jeisteko, agian eguna beste modu batera hasteko, nik komendatuko nuke hori, egun hasieran hartzeko gaina zuretzako tarte bat, egunari martxa eman aurretik, pixka bat lasaitzeko eta... Bai, gaina gustatu zaite, zaldi gueiek jeisteko ze baldin eta pertsona ere hainbeste zaldi eukiko ditu, ez? Bai, askotan ala da. Baina, tira, hor introspekzio lan bada, ez? Barnerako lako bide horren lanketa da. Asko kostatzen zaigu barrura behiratzea? Beldurra ematen digu? Bai, nik usten dut, beldurra emateaz gain, asko kostatzen zaigula zergaitikan esfortzu bat eskatzen du horrek. Eta hau dena bezala prozesua da. Eta prozesuak eskatzen du konstantzia bat, hor behin da berriz barrurantz behiratzen egotea, eta agertzen dian gauza horiek agian ez dira izango erosuenak edo gehien gustatzen zaizkigunak. Orduan, horiei aurre eitea ere ez da erreixa. Batzutan gaina batipatez zure itzal guztioik ikusteko aukera ematen baldin bado, kasu honetan, edo? Itzalak ikusteien, norberan itzalak barrura behi da? Bai, batez ere hori da, norberan itzalak argitara ateatzea. Eta 50 baino gehiago izango dira, ez? Bai, 50 aurrenengoak. Bueno, honako meditazio gidatuak euskeraz, eta tarten mantra euskaldunik, euskarazko mantrarik bada? Beitu, euskarazko mantran ideia asko gustatu zait.
Ze nik uste edozin momentutarako, honek bai balio duela edozin momentutarako. Edozin momentuan sukaldean zaudela edo ikasketak, azterketak dituzula eta azterketan aurrean mantratxo bat prestatzea, lasai egon edo honegin. Galdera bat, zer da mantra bat? Mantra bat, zer dira mantra? hitz bat errepikatuz azken finen laguntzen dizona, egoera batera iriste, ni zain naizen esplikatzen aditu hemen. Hori da, Oso ondo izinan esplikatzen, da hitz bat edo vibrazio bat sortu dezakezuna hauan bitartez, bai soinu bat adiraziz edo hitz bat esanez edo esaldi bat esanez, zuri lagungarria egiten zaizuna eguna ondo eramateko, momentuan pixka bat lasaitzeko eta enfokatzeko. Adibidez? Bida, gure etxen bat asko errepikatzen da, adibidez, afaltzea eta itxoin! Eta beste bat hemen, adibidez, askotan errepikatzen dugu gure zuzendari, urduri gaudenen edo ez, pixkat egoeraren arabera, hau telebista da... Ingo aldeu... Hau telebista da, hori azken zinen onartzeko ez, egoera hori, edo lagungarri gisa gure zuzendari mantra hori dauke. Hemen entzuten deu? Nik mantak alde batera utzi. Mantrak, bale. Eta, kitxa, esan dakoa, larbea 200 gradutan daukagu, eta 21 minutuan, bilduko zaigu, kolore pixkat hartuko digu, eta listo, eta erosaltza bakarrik izango da. Birrindu, iragazi, eta listo. Kutxe gatoz, bale, utziko jasula. Ointxe gatoz. Oin arte. Itxoin. Bueltak gara... Eta dagoeneko kitxain da daukagu... Hartu diot, Hartu diot. Hortik doa. Kilikilu iten du, Espainetan kilikilu. Bai, babitu, sentitu vibrazio hori eta mantendu hortxe. Ikusiko ez du egun amaieran zen moduz bukatzen dezun. Horren bukatuko dut, eta gero peroko. Kitxa, egin da daukagu. Oin, saltza izan dugu kitxa egondan denbora berdinean irakiten, oin birrindu ingo dugu, eta gero esna gainakin beste berotu aldi bat emango diogu, eta listo, moztu, eta bata bestearekin lagunduta, maira. Nahi izan eskero, eskarola bat, erolan letxuga pixka bat aldamenean, nire ondo geratzen zaio. Freskoa. Bai. Eta zer gehiago dugu? Pixka eta azaltze aldea ez, pilates, yoga, fitness, alorra hauetan ere aditua izanik, klaseak ematen ditzezula, eta kasu hontan nun, eta pixka eta azaldu gure ikuslei, zein den zure egunerokoa. Bai, hori pilates eta yoga eta fitnesseko tonifikazioko klaseak ematen ditut aian, 7 urten aramatza bertan, bai, denboratxoa da. Bertan, gero beste Euskal Herri guztitik anibili naiz pixka bat ikutzen polikiroldegi eta kirol zentru ezberdinak, eta azkenean hori nire herrian, orain bizi naizen herrian gelditu naiz. Eta nire egunerokotasuna, goizetik ematen ditut klasiak, goizean 2 edo 3 klase, gero eguerdian orain beste klase bat sortu zait, eta gero arratsaldetik ematen ditut beste 2. Eta bien bitartean, sukaldean aritzen naiz, klaseak prestatzen, meditazioak lantzen, podcasteko gidoiak idazten. Sukaldean, meditazio, posible die uztartu, bi disiplina edo bi alorra hauek? Nik esan, programen hasieran esan dut, niri bintza sukaldeak erlajatu itxena, pila bat. Bai, iritzi berdina daukat. Nik baita ere sukaldean nabilenean meditatu egiten dut. Zergaitik bertan nago. Osea, nago denbora guztian, janaria sentitzen, mozten, usaintzen, probatzen. Ni ere, baina nago bitarten, hau falta da erosketa itxoin apuntatu ez dakize bakizar. Guzti hau saiesteko favorez, esku horri bat eman zen izadake? Beitu, esku horri bat eman baino, proba bat egingo dugu. Iruditzen bazaizue. Venga, bota. Bota, zutik. Zutik, hemen bertan. Bale, aurrena begiak itxiko ditugu. Posible hor mazaizu, erregabe. Sua jeitsi ezu, ezta? Ez do balio irikitzea, ez? Ez, tramparik egin gabe. Bale, begiak itxita. Hori da, begiak itxita, utziko dugu dena bere bertan, eta lasaitzen saiatuko gea inguruko usainak nabarituz, bai? Sentitu, oraintxe bertan, perretxikoan usaina, kipularekin astutako usaina. Erratzen nahi da? Ze oroitza. Ez pa? Bale. Ze di hurri edo lankidea, Ze oroitzapenekin lotura sentitzen dezun, usaina hau, oroitzapen bat, sentimenturen bat, emozioren bat. Ez animar da? Ez, zuretzako, zure barreneako.
Tong! Ja, urduri galtzen egin zen. Baina, lortu dezute pixkat, ez? Hori Lasaitzea. da doinu edo, esan genezake bukatu delakoa edo... Bai, bueno, hasiera eta bukaera bat emateko podcastean hori erabiltzen dugu. Gong baten soinua, meditazioari hasiera eta amaiera emateko. Baina harrigarrina da zuk, hola gidatutakoan bai ez, esaten dezula, zein oroitzapenekin da, bapaten badatorkizula, edo txikitakoa, edo dena delakoa bitu. Bai, gainera usaimenan oso lagungarria egiten zaigu askotan loturak sortzeko, bai oroitzapenekin, bai emozioekin. Usaimena eta zaporeak eta... Bai, Dugune aipatzen genduen hori, ez? Bai. Juten gara inora eta porta kroketa batzuk ero, eta honek gure amonan erdi, eta etortzen juten gara hor amonan etxera, eroan zutondora, ero... Bai, bitu, olako momentu txikiak hartzia egunean baita ere, norberantzako oso lagungarriak dira.